Kaixo, kaixina kurruzaleok, gu horixe ikastetxeko ikasleak gea. Alaitz? Eta maide! Liburu interesgarri askoen artean, usoa liburu aukeratu dugu. Ba, bere azala interesgarria iruditu zaigulako, eta bueno, alaxe izan da. Liburu honetan hainbat emozio tartekatzen dira. Hala nola amorrua, maitasuna eta poza. Nire eskuan hartu dauketen liburu zoragarri hau Patxistu Bizarretak idatzia. Ta hemengo ilustrazio zoragarri hauek Elena Odriozolak eginak dira. Erin argitaletxak argitaratu zuen 2003ko martxoaren 21. Historia gaur egun kokatzen da, eta bere pertsonaren nagusia Usoa da, 13 urteko neska atzerritarra. Egun batean, Usoa gurasoen logelara gerturatzen da, eta karpeta more bat aurkitzen da. Bertan, bere jaioterriko eta bere berezko familiaren buruzko hainbat informazio ez ezagun bilatzen ditu. Karpeta more horretan ikusiko du bere gurasoek bi urte zituela adoptatu zutela. Eta horren ondorioz, hainbat emozioz beteriko urtea igaroko du. Bai gurasoen arteko liskarrengatik, eta baita launen arteko haserrengatik ere. Batetik amorru bizia sentituko du Usoak. Batez ere paperen artean aurkitutakoaren arabera, niba eta ama hilik dadula konturatzen denean. Izugarrizko aleginak egingo ditu Usoak informazio gehiago aurkitzeko. Bere bizitzako etapa honetan, familiaren babesa beharrean bere lagun minanera jasoko du. Lehen esan dako modu asko gustatu zaigu liburu hau, ulerterra zadalako eta hainbat abenturaz beterikoa. Nera bezaron bazaudete, hainbat emozio bizitzea gonbidatzen zaituztegu. Zure herriko liburutegian eskura ezazu. Zerren zain zaude, zuaz eskuratzera. Zure